Agerraldia egin zuten atzo udalak Laudioko gaztetxea hustu nahi duela salatzeko. Lamuza parkeko obren ostean Laudioko gaztetxea itxita egon da bi urtez eta horren ondorioz otsailaren 19an ireki ziren berriro ere Laudioko gaztetxeko ateak, Laudioko udalak ez duelako inolako borondaterik adierazi berriro ere haien laguntzarekin gaztetxea zabaltzeko. Hori dela eta hemen jarduna aurrera mandugu duela bilabetetik ona, baino bai salatu nahiko genukela kalean sufritutako jazarpen poliziala, bai propaganda politikoa egiterako orduan, zein gaztetxea erabiltzerako orduan. Abarmena da ere nola desalojoaren arriskua jaso izan genuen egun batetik bestera, izan ere Laudioko udalarekin zabaldu genituen negoziazio batzuk eta bilera batetik bestera bapatean gure kideei heldu zitzaien notifikazio bat haien etxeetara, esanez prozedimendu administratibo bat zabalduko zela espazioa usteko. Hori dela eta gogor salatu nahiko genuke ere bai aurrekoarekin batela nola negoziazio batzuen erdian ezinezkoa den negoziazio horiek aurrera eramatea baldin eta olako mehatxu bat daukagun une oro gure gainean. Hori dela eta esan nahiko genuke hemendik aurrera espazioaren defentsan jarraituko dugula, baina bai egia dela aldi berean ez dakigunez gero noiz ejekutatuko den desalojo hori, gutxinaka informazioa laraziko dugula, baina egitaraguarekin aurrera jarraituko dugu bitartean. Esan nahiko genuke nola kontrako adierazi badute ere Laudioko udala fartxaren bitartez aritu dela gurekin, izan ere gaztetxea berriro ere bere ateak ireki zituen pasaden urtean Laudioko udalak adierazi zuen obrak amaitu eta gero gazte asambladako kideok gaztetxera bultatuko ginela. Hala ere, demostratu dute nola obrak bukatu eta urtebete geroago ez den hori eman eta horregatik berriro ere gure kabuz zabaldu izan ditugu ateak. Hori bai, jasan dugun traba guztiak adierazi eta gogor salatu nahiko genituzke ere.